LH baten gure semearen gelan pantaiak nola erabiltzen dituzten desegoki ikusten dugu hainbat gurasok. Ongi portatuz gero ostiraletan filma, gaztelania ikasteko filma. Ingelesean ere bideo laburrak entzumena praktikatzeko. Aste osoan modu horretan erabiltzen dituzte pantaiak ikasgelan. Hori alboratzeko eskatu genezake, zein da zure iritzia? Nik egingo nuke bereizketa bat, bi gauzena, bai? Alde batetik aisialdia eta beste alde batetik ikaskuntza formalerako testu inguruak, bai? Nolabait, modu oso simplean esan da, ondo pasatzea edo ikastea, bale? Badakigu biak batera egin daitezkela, Baina, tira, orduan, aisialdian kokatzen bagara, niri hitzait gaizki iruditzen, aisialdirako pantaiak erabiltzea, bai? Berez, familian erabiltzen ditugu, ziurrenik, eta horren parekoak izan daitezken beste praktika batzuk ditugu etxean, ez da? Jartzen ditugu filmak, edo bideoak ikusten ditugu, edo bideojokoetan aritzen gara, edo, bai, ez nabil mugikorraz, zehazki, harinez pantailez orokorrean, bai? Orduan, horren parekoak izango liratek, ez da? Ikastetxean jartzea horrelako gauzak. Ulertzen dut, ikastetxean bertan, aisialdirako espazioak ere egon daitezkela. Eta orduan, pantaiak baliatzea horretarako ondo egon daiteke, bai. Badauzka, beti ere, abantaia batzuk eta desabantaia batzuk. Komentatzearren, abantaia, zer azpimarratuko nuke? Suposatzen da, hezitzaileek, edo irakasleek aukeratutako edukia aisialdirako momentu horietarako egokia dela. Hau da, hezitzaileen irizpideak egokiak direla, ez dutela edo zer jarriko pantaietan. Ordan nik uste dut abantaia zentzu hortan badala, bertan eskaintzen den edukia edo ala pentsatu nahi dut, akotatua dagoela, ez da? Hori azpimarratuko nuke abantaia bezala. Desabantaia bezala, ikastetxetik kanpo pantaia denbora handia bada, bai, kasuan kasu, ikastetxean ere gehiago jartzen badugu, bagian ez da oso komenigarria, ez? Pantaia denbora, esposizio denbora asko handitu daiteke eta hori, LH bateko aurrentzat, ez inorentzat, ez? Baina ez da egokia, ez? Orduan, nikor aisialdirako begirada edo testuinguru horretan, hoiek azpimarratuko nituzke. Ze gertatzen da ikaskuntza formalerako testuinguruetan? Ulertuta ez, ikastetxean irakasleok sortzen ditugula testuinguruak, eta testuinguruiek dira itzaki edo aukerak ikasteko, ezta? Orduan, hemen justifikatuta egon behar da pantaila horiek erabiltzeko arrazoia. Baina izan LH bat, izan HH4, izan batxillergoa, bai? Nire iritzia oso zurruna da zentzu horretan. Eta da, helburu didaktikoa argitu behar dela. Oda, nik sartze elementu bat, izan pantaila, izan arkatza, izan boligrafoa, izan artazioak, justifikatuta egon behar da, ekarpen bat egiten duela ikaskuntzan, ez? Hori da pixkat diseinu didaktikoa. Orduan, kasu honetan, bideoak, audioak, danadalakoak erabilita, ikusi behar da ia horrek ekarpena egiten duen, ez? Jarritako helburu didaktikoei, ikaskuntzarako ditugun helburu hoiekin, ezta? Eta balio erantzi bat eskaintzen diola, ikasle bati edo ikasle taldeari, bai? Orduan, hemen daude, aurrekoan bezala, ez? Abantaiak eta desabantaiak. Baina, zurruntasun hortatik noa, abantaiari dagokionez, bat azpimarratzearren, ezta? Claro, teknologia egunerokotasunaren parte da. Eta bien erabilera, aisialditik aratago doala erakutsi ezakego ikastetxetan ere, bai. Bai, orduan, ulertzea pantaiak orokorrean ordenagailuak, tabletak, danadalakoak, erabili daitezkera ere ikasteko. Eta ez bakarrik ondo pasatzeko edo aspertutan nagoenean horretara jotzeko, ez? Orduan, erabilgarritasun hori ikaskuntza terminotan, interesgarria izan daiteke, bai? Desabantaia, askotan, eta nik uste oso praktika esango dugu zabaldua dela, ez? Leku batzuetan,
helburua ez da la didaktikoa, ez da la pedagogikoa, ez da ikaskuntza terminotan mugitzen. Helburua da, entretenitzea, denbora pasatzea, denbora sobratu zaigu, eta jartzen dugu pantaila. Orduan, horrek inertzia batzuk sortzen dira. Ezta? Zergatik ari garelako, erakusten, modelajea egiten. Hau da, ni jotzen badut, zer egingo dugu, aspertuta gaude, denbora pasatzeko pantaila. Ari gara erakusten hori dela bidea, ez? Hori dela bide bakarra gainera. Orduan, horrela bada nik nahiago izaten dut jolas librea. Gainera adin horretan, ez? Gehiago. Guztietan. Baina adin horretan zehazki, ez? 6-7 urteren bueltan, oraindik ere, hezkuntzako zikloko gauza batzukin apurtzeko saiakera egiten dugu, baina errespetatu beharko genituzke eta jolas libreak badu bere lekua adinak aurrera inala bada ere, ezta? Orduan, zentzu horretan pantaila jartzean baino askoz aberatsagoa da ikaskuntzarako onuragarriak izan daitezken gatazkak, suertatzen direnean. Izan asperdura bera, ez? Zer egingo dugu, ez dakit horretan, ez, mugitzea. Tirabirak lagun artean, konpondu behar dira, adostu behar dugu, ez? Harreman sozialak estutzeko aukerak suertatu daitezke, irudimen askatzeko momentuak edo gauza manipulatibo bat egiteko momentuak, ez? Orduan, nik argi daukat hori, oso modu zurrunetik, berriro ere, ondo pasatzeko eta isialdirako espazioak sortzean berariaz, ez? Oso modu kontzientean sortzen baditugu, pantaila izan daiteke horietako adibide bat. Baina, beti neurtuta, ezta? Neurtuta. Eta alderdi formalera joaten bagara, hor daukagu helburuen eta pertinentzia didaktikoaren ikuspegia, ezta? Orduan, bereizketa hori egingo nuke, aisialdia eta ikaskuntza testuinguruak, eta bi gauza azpimarratuta, ez? Bata, esan dugun pertinentzia didaktiko hori, noiz den, pertinentea edo egokia erabiltzea, ekarpen bat egiten duelako ikaskuntzari, ekarpen bat egiten dio ikaskuntzari edo irakaskuntzari, eta bestea aurra eta bere beharrak. Batzuk badakigu, aniztasun funtzionala dutela eta komunikatzeko behar dituela, eta, pantailak izan daitezke horretarako beste elementu bat, ezta? Beste baliabide bat. Orduan, espero dut pixkat argitu izana, ez? Bi bereizketa horiek eta kontuan hartu beharreko aurra eta pertinentzia didaktikoa.